Senideok, batailaz Kristo Jesusekin bat egin dugunok, haren heriotzarekin egin dugu bat. Batailoaren bitartez, harekin heriotzan oniratuak izan gara. Aitaren aintzaz, Kristo hiren artetik piztu zen bezala, guk ere bizi berria bizi dezagun. Beraz, Kristorekin hil bagara, sinisten dugu bizi ere harekin biziko garela. Badakigu Kristo hiren artetik piztuz gero, ez dela berriro hiltu. Herioak ez du gehiago aginterik harengan. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zuen, bedeinkatua zu aita, zeru lurren jauna, gauza hauek jakin zuei eta buru zuei gorde, eta jende xumeari agertu nahi dizkiozu. Bai aita, hala nahi izan duzu, hala izan duzu gogoko. Nire aitak dena eman dit, eta ez du inork semea ezagutzen aitak baizik. Ez da aita ere semeak baizik eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozte nigana nekatu eta zamatu guztiok, eta nik arinduko zaituztet. Hartzazue nire uztarria eta ikasi nigandik, gozoa eta bihotza pala bainaiz. Eta arkituko duzue zuen harimentzako atsedena. Nire uztarria leuna baita eta nire zama harina. Jaunak esana. Bizi honetan, bizi ahal izateko gauza oso beharrezko bat dugu itxaropena. Itxaropena, halako bertute garrantzi handikoa dugu. Eta itxaropenik gabe, motorerik gabe bezala egongo gineken. Itxaropena behar dugu, edozein bide hasten dugularik, edozein bide ekiten diogularik, ezinbestekoa dugu, helburura aiatuko geranaren itxaropena edukitzea. Edozein mundu ontako eginkizuni hasierako diogularik hori dugu ezinbestekoa, itxaropena. Eta guretzako, sinistutzako, itxaropena hortaz aparte, esan genezake, halako bertute humanoa izatea ez aparte, baita ere bertute teologala dugu. Jainkoak gure bihotzean jartzen diguna. Eta mundu hontan erromes gabiltza bitartean ezinbestekoa deguna, itxaropena. Eta gure itxaropen horren helburu nagusia jainkoarekin zeruan egotea da. Berak hala agindu digulako. Berak oin bere borondatea dela esan digulako. Eta bere borondate hori da maite gaituelako. Eta honek bizitzako edozein goraberatan daudela ere, edozein egoeratan arkitzen gerala ere, honek nahi du gure jaunak indarra eman dezagula aurrera segitzeko.
gure egin beharrekin, gure biziarekin, jakinik mundu honetan egiten degunak baduela halako islada beste bizia ere. Eta itxaropena, lehen esan duen bezala, halako motorraren eginkizuna egiten du guregan, aurrera segitu bat izateko. Eta esan duen bezala, itxaropen teologoaren helburua zerua da, jainkoarekin egotea. Eta hain zuzen ere, kontutan eduki behar dugu, gure existentzia eta gu mundu honetan egotea ez dela kasualidade huts bat. Ez dela beste bigabe gertatu. Ez gaude hemen kasualidade hutsez. Baizik eta gure existentziak, gure biziak badu jatorri garbi bat eta badu esan nahi jakin bat ere. Jainkoak egin gaituelako hemen gaude. Jainkoak egin duelako existitzen da mundua, ez da kasualidade huts bat. Horregatik, gure bizi guztiek halako balio berezia daukate. Balio handia. Jainkoak eginak geralako, jainkoak maitatuak geralako, eta beti mundu honetan gabiltzan bitartean, jainkoak esan dugulako gurekin ibili nahi duela, gure ondoan egon nahi duela. Beti berari laguntza eskatzen digularik gure ondoan egon nahi duelako, maite gaituelako. Eta heriotzaren ondoren harenganakoa zelako. Gaurkoan, Maria Luisa despeditzen ari dira hemen, Leitzan. Halako esan genezake, berak maitatu zuen herri honetan. Eta horregatik, hemen ari dira bere despedida egiten. Mundu hontako ibilialdian ere horrek garrantzi handia dauka egoten diren tokiak, ezagutzen dugu jendea, edukitzen ditugu bizipenak, horrek denak garrantzi handia dauka eta badu ere bere islada beti ereko bizian ere. Eta gaurkoan hemen ari gara Maria Luisa bere semidea despeditzen. Itxaropen sakon horrekin. Oain egin gaituen jainko ahal guztidun eta maitakorraren ondoan egongo dela. Bere presentziara aiatu izango zela jakinik. Beti esan genezake gure herri kristauetan txikitan ikasi dugu jainkoa errukitsua dira. Baina, seguru asko, gure giza gaitasunak ez dezake ulertu zenbaterainoko errukia duen jangoikoak, zenbateraino den errukitsu jangoikoa. Horregatik, seguru asko, erruki hori arpegiz arpegi, aurrez aurre ikustea, Maria Luisarentzako ere harrigarria izango zela hoxe espero dugu. Eta pozgarria. Bere egile, bere aita, bere hartzailunaren besoetara aiatu delako. Heriotzak beti pena ematen digu, tristura, utxuna uzten digu, baina baita ere kristauentzako nahi du Jesusek ez da bila itxaropen gabekoa izan. Itxaropen hori eskatuz bere gertukoentzako, Maria Luisarentzako betiko zoriona, zerua baita ere erregotuz, jakinik hoxe dela jainkoaren borondatea ari gira ospatzen gaurko eguna. Eta hoxe eskatzen diogu gure hartzailunari. Berak esan dugu ez duela ardi bakar bat ere galdu nahi. Denak ondoa nahi dituela. Eskatzen dugu Maria Luisa gure semidea zeruko hartaldia izan. Han eukin itzala atsedena eta zoriontasuna. Eta handik gure alde egin bezala.
izan dugu mugi guztien zabalori dagoen zegoela izan. Eramaztu eta sora, leongo eta sektorekin, organizazio dugu zerrekin, eta ez gizon guzekin bertan. Hor bat, izan dugu jana, gaur dugu honetatik, zerugara eraman duzu, Maria Luiskara, zer bezarian. Eriotzan, zure sinarekin batekin Guiztuera ere, erarekin bat izan. Era berean izan dugu jauna, institutza urtenean ebatekin berezibideak, eta egindako guztiek ere. Izazun zeu erregi eranetan. Erruk izakizkidu gabe, gu guztio betiko izia egin jainko erramamaria egiten dauzenekin, haren zelan Jose Sanatorekin, apostu sortuekin eta izan guztietan, zure errezkidea izan duen senatokin. Haiekin batean Jesucristo, zure zinearen
ireki